Arratsaldeon, aho bizi eta Agintariok, jaun Andreok, aho bizi eta belarri prest zaretenok, arratsaldeon. Eta eskerrik asko gurekin izateagatik gaurko honetan Euskararen nazioarteko eguna elkarrekin ospatzeagatik baita ere. Duela urtebete, erabat ez ezaguna, iradokitzailea eta erakargarria zen hitz bat ezagutu genuen, Euskaraldia. Egun hartan ere, Gasteizko Europa jauregian, 3 ideia irudikatu genituen elkarrekin. Bat, uniformizazio garai hauetan, lehen balio zuenak gaur ez du balio, konpromisoa eta kemena behar dugu geureari eusteko. 2. Haizea ez dugu beti alde izango, eta traineru honenetan bezala, elkarrekin egin beharko dugu arraun. Eta 3. Inoiz izan ditugun baldintzarik onenak ditugu denok aldi berean arraun egiteko. Ondorio batera iritsi ginen, hitz bakar, berezi eta berri bat erabiliz, Euskaraldia. Gaur, Euskaraldiaren 11. egunean, diagnosian asmatu genuela esan daiteke. Euskarak bizigarri bat behar zuen, eta hori bera izan da Euskaraldia. Herriz herri, eskuz esku, hitzez hitz, Euskararen aldeko sare erraldoi bat josi dugu. Milaka eta milaka herritarrek bat egin dute ariketa sozial handi honekin. Ez da ohikoa, ez da erraza, ez da nolanahikoa, Euskaraldiak lortu duen babesa. Euskaraldiari esker, Euskara gehiago entzun dugu, gure artean gehiago hitz egin dugu, eta hizkuntza ohiturak aldatzeko lehen hitza eman dugu. Erakunde, euskaltzale, eragile eta gizarte osoaren babesa lortu du. Euskaraldiak batu egin gaituela esan dezakegu. Euskararen lurralde guztietan sustraitu da. Bagenuen aspaldidanik nahi eta asmo hau, bagenuen elkartzeko eta elkarrekin aritzeko behar hau. Euskaraldiak hizkuntza ohiturak aldatzeko, inertziak apurtzeko, euskarazko hizkuntza erabilera bultzatzeko, gure hizkuntz zaharra gaztetzeko baliogarria dela erakutsi du. Euskaraldiak aho bizi eta belarri prest ugari ezagutzeko aukera eman digu. Bihar Euskaraldiaren 12. egun helduko da, agian garrantzitsuena. Bihar ere, bihartik aurrera ere, egun hauetan izan dugun jarrerari eusteko gonbita luzatu nahi dugu. Duela 100 urte Euskaltzaindia jaio zen, duela 50 urte Euskara batua jaio zen. Aurten Euskaraldia jaio da. Pauso bakoitzak beste bat ekarri du, eta gehiago ekarriko ditu. Gora eta gora beti, gora Euskaraldia, Euskarak bizi gaitu eta bizi bedi. Eskerrik asko. Lehendakari, diputatu nagusia, alkatea, herri agintari eta ordezkariak, euskaltzaleok, arratsaldeon guztioi. Gaur, 2018ko abenduak 3 bat egiten dute Euskararen nazioarteko egunak eta Euskaraldiaren amaierak. Atzera begiratuta, zail egiten zaigu ikustea non jarri genuen ona ekarri gaituen Euskaraldiaren bidearen lehen mugarria. Euskaliztunen aktibazioa zuen helburu, baina eraiki egin behartzen bidea, eta ekimenak elkarlana beharrezkoa zuen. Eta mugarriak lurrean ipintzen hasi ginen. Irungo Santiago zubian, Iruñean, Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak eta Euskararen erakunde publikoak hiruen artean sinatutako hitzarmenean, eta orain dela urtebete eta 11 egun, atzera bueltarik ez zuen pausu bat eman genuen Bilboko Arriaga plazan. 11 letraz osatutako hitz magikoa sortuz, Euskaraldia.
Eta euskarak batu egingo gintuela adierazi genuen. Hainbat urtez, elkarri bizkarra emanda bizi izan garen hainbat herritar lanean aritu gara elkarrekin. Euskaraldia aurrera atera zedin. Lankidetza hori posible egiteko zubi bilatu zaigu euskara. Eta euskarak elkartu egin gaitu. Hizkuntza ohiturak aldatzen ari gara. Ariketan ari gara. Hizkuntza ohiturak aldatzen ari gara. Eta aurrepausoa izan da, jauzia izan da urten euskaraldiarekin egin duguna. Euskaraldia ez da euskarari atxikimendua agertzeko ekimen bat izan, naiz eta jende askok, erakunde askok, enpresa askok eta gizarte eragile askok agertu dion atxikimendua, baina ez da hori bakarrik izan. Euskaraldiak barruak mugitu dizkigu, gogoeta eragin digu. Eta gogoetaren ondoren, aldaezina zela uste genuena eralda dezakegula erakutsi digu. Inertziak biztaratu ditugu. Aldaketarako elkar babestu dugu. Euskararen komunitatearen potentzialtasuna biztaratu dugu. Lanean ari gara, aho bizi zein belarri prest, hizkuntza ohiturak aldatzen ari gara. Gure hizkuntzaren alde lan egiteko prest zeuden herriek eta herritarrek piztutako argiz bete da urtean zehar euskararen lurraldeen mapa. Iragan neguarekin batera loratzen hasi zen euskaraldia. Eta azken hilabete hauetan udazkena, udaberri bilakatu da euskararentzat. Argi geratu da andre eta gizon asko euskararen alde asko egiteko prest dagoela. Ez baita gutxi, ez baita erraz egunerokoan gure harremanetan hain errotuta daukagun horri astindu bat ematea. Ikusgarria da 16 urtetik gorako 220.000 lagun beren hizkuntza ohiturak aldatzeko prest agertzea eta horretarako izena ematea. Alabaina, are zoragarriago egiten zaigu ikusi dugun prestutasuna, portaera aktiboa eta zer esanik ez, pauso hori emateko prest agertu direnen bizipenak entzutea. Etxeko hizkuntza aldatu duten familia hoiek eta haien ilusioa. Merkataritzan euskarari ateak parez pare iriki dizkioten lagun hoiek. Lan munduan ezagutu ditugun esperientziak. Eta gaztelania nagusi den tokietan euskara ikusarazteko egin diren ahaleginak. Urte osoan zehar ikusi dugunak batu ez ezik indarberritu egin gaitu. Eta ez genuke apaltzen utzi beharko euskararen alde piztu diren zu hoiek. Hasi besterik ez gara egin, baina hau ez da hasiera izan. Euskaraldia egiteko aurrekari izan ditugunak ezin ditugu ahaztu. Donostiako egia auzoa, TELP tailerrak, Agurain, Lutxo egia, Eusle metodologia, Lasarte Horia, Baiona, Angelu Miarritze, Zuia, Izarra eta beste horren beste. Hasiera ez den abiapuntu bat izan da euskaraldia. Bide berri baten hasiera izan da. Lan egiteko modu baten abiapuntua. Elkarlan berrien pizgarri ere izan da euskaraldia. Erakunde, enpresa, euskalgintza, bestelako gizarte eragile eta herritarren arteko elkarlan eremu berrien pizgarri. Erabileran eragiteko proposamen praktikoa ekarri du ariketa sozial honek, eraldaketara bideratutako proposamena. Bide gurutzera heldu ginen. Norabide bat aukeratu dugu, bide luzea dugu egiteko. Egin dezagun bidea bada denok elkarrekin. Eskerrik asko.